Eta haike gerrati bultau zani, gure haike eta Bernabe zien, nazionalistak edo. Eta batek esan eban, Bernabe eta Enrique zi Larrasolan gehiago sartuko. Gehiago sartuko, bai. Da gero... Sebastian Azerotzua zen, herriko batek, karlistak. Herriko batek, karlistak. Uste oso da iberaikuek zigela, horrek ametzien kaporalak eta. Da gehiago etzila sartuko, Enrique eta Bernabe etzila sartuko errezen gehiago. Eta gero sartu ziren, kontete bera historia bat... Bai, kontete bera historia bat sartu zela ez da, Sebastian lagunen bat oinezien sartu zirela... Sebastian iberga ikusuran, euren lagunen zan. Baina euren lagunen zan. Da ara sartu zirela, erolako zoze kontatu ban. Zu akordateza, haike eta etorri zanien? Gerrati buelta etorri zanien? Bai. Baina jo lako detalle guztisek ez. Bernabe da Gorostiza, Carmelon haiki. Ze baserritako esan? Lesiakue, Lesia barrikue. Lesia zer da, Lesia barrikue. Oso laguna ziren biek, eta biek alkarra sartu ziren errezen. Da errezen gaite ez dune, nik uste dut salzala iberga ikusala. Horrek Bernabe eta Enrique ez diez gehiago errezen sartuko. Da sartu zirela, baina hori trabajadoritatik bueltau ziren nien, sartu zirela, baina hori ez dakit esan historizie, zer txapel baten historia, txapela epinitet sartu zirela errezen. Baina pentsetanik, eureke kontataban asaina bat moruen, errezen sartu zirela. Bizek, batera oinezien eta sartu zirela. Bernabe eta Aite. Aite, bai. Bernabe be, orduan gudaria izango. Bai.